Eguerdion, egiaz bizitzen ikasi nahiak Arantzazura ekarri zaituzten guztioi, ongi etorri beroa. Ongi etorria baita segura irratiaren bidez egunero gurekin zaituztegun fededun lagunok. Gizaki guztiok badauzkagu gure itxaropenak, naiz eta askotan bere halako lorpen txikiekin agortu itxaropen hori. Krisi guztiak sakonean itxaropenaren krisiak dira. Lagun min bat galtu dugulako, edo oinarrizko eskubidea zapaldu zaizkigulako, edo itxaropen hori ondatzen denean etortzen da etxipena, sumina eta biziezina. Kristoren eta kristauaren itxaropen sakona da. Jainkoak deitua sentitzen da kristaua, eta Jesu Kristorengan jainkoak egiten dizkigun agintzariak, eta gizakion historia bakoitzean jainkoak egiten dituenak ikusita, sortzen zaio itxaropena gizakiari. Jesusen bizitza eta jokaera aztertu behar ditugu, gure itxaropena oinarritzeko. Eskertu dezagun aurrena, jainkoak gaur bertan egin digun deia, kantatuz. Zutik jarri eta kanta dezagun. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzara gure bide eta gure bizi. Zuzara jauna zugore hartzain eta guzore hartate. Nora ezean ibiltzen gara, ardigazok zugabe. Nora ezean ibiltzen gara, ardigazok zugabe. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzara gure bide eta gure bizi. Zuk ezagutzen gaituzu denok, zuzara gure hartzaio. Zure ondoan elkar maitatuz, gaitezela beti egon. Zure ondoan elkar maitatuz, gaitezela beti egon. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzara gure bizi eta gure bizi. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. jaunaren indarra izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, hasteko, jabetu gaitezen zenbat kostatzen zaigun eguneroko bidean Jesusengan sinistea. Horregatik, pekatariok, barkaziozko errukia eskatzen dugu. Jesus jauna, zuzara guretzako betiko biziaren ogia. Erruki jauna, Erruki jauna, Jesus jauna, zuzara gure erron esaldiarik
jauna, zuzara gure ogi zatitu eta erdin banatua. Erruki jauna, Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz ahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu aintza. aintza zerubetan jangoikoari. Denok. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Eta bakea lurrean, haren gogoko gizonek, ainaudita eder zaitugulako, gora zu, bedenkatua zu, gorespen zuri, hauspezagur, eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztia duna. Denok. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarriri zaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa, Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidun betierekoa, Espiritu Santuak irakatserik zuri aita esateko eskubidea eman diguzu. Sendotu gure bihotzetan zure seme alabatzako espiritua, agindu diguzun bizi betean sar gaitezen. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Bakardadeak eta gaitzespenak etsipenean eroriarazten du profeta. Baina egoera horretan hartzen du ustekabeko ogi bat, esango digu erregeen liburuak. El profeta se echa a morir en el desierto, en donde el pueblo sufrió desesperación, en donde Agar se vio morir.
pero allí recibió un pan inesperado. Con la fuerza de aquel alimento caminó hasta el monte de Dios. Escuchemos del libro de los Reyes. Erregeak lehenengo liburutik. Egun haietan, Eliasek egun bateko bidea egin zuen basamortuan barna. Azkenean, ipuru baten azpian eseri zen eta heriotza opa izan zion bere buruari esanez. Askidu jauna, keni ez zaidazu bizia, ez bainaiz neure gurasoa baino hobea. Ondoren, ipuruaren itzalean etzan eta loak hartu zuen. Horretan, aingeru batek ukitu eta esan zion, jaiki eta jan. Begiratu zuen Eliasek eta zutopi lerre berria eta ontzi bat ur ikusi zituen bere buru ondoan. Jan eta edan ondoren, etzan egin zen berriro. Etorri zitzaion bigarrenez jaunaren aingerua. Ukitu eta esan zion, jaiki eta jan, bide luzea baituzu oraindik. Jaiki zen Elias, jan eta edan zuen. Eta janariaren indarrez, 40 egun eta 40 gau ibili zen ore beraino, jainkoaren mendiraino. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. gozata ikus zein den gozoa, zein den xamurra, gure jainkoa. Denok berriz. Gozata ikus, zein den gozoa, zein den xamurra, gure jainkoa. Bezenkatuko dut aldi oro jauna, nire hauan beti haren gorezpena. Arronago jaunarekin, entzun bezatea palek eta postu bite. Gozata ikus, zein den gozoa, zein den xamurra, gure jainkoa. Haundia txineriekin batera jauna, gora dezagun elkarrekin haren izena. Jaunaren gana jo nuen eta arkerantzun, beldur guztietatik libratu ninduen. Gozata ikus, zein den gozoa, zein den xamurra, gure jainkoa. Espiritu Santuak askapenerako aukeratua izan da Kristaua, eta itxaropenez eta adorez betetzen du bere bizitza. El cristiano ha sido marcado por el Espíritu para el día de la liberación final. Eso le impulsa en la lucha por la humanidad cada día más libre de toda amenaza exterior. Escuchemos a San Pablo. San Pablo apostoluak Efesoarrei egindako gutunetik. Senideok, ez nahigabetu jainkoaren Espiritu Santua,
Horrekin markatu baitzaituzte jainkoak, askapen egunean zuek bereizteko. Kendu zeuen artetik garrazkeria, haserrea, gorrotoa, garrasiak, irainak eta bestelako gaiztakeria oro. Izan zaitezte elkarrentzat on eta bihotz bera, elkarri barkatuz, jainkoak zuei Kristoren bitartez barkatu zizuen bezala. Izan zaitezte beraz jainkoaren antzeko, haren seme alaba maite zeratenez gero. Bizi zaitezte maitasunean Kristoren antzera, berak maite izan baikintuen eta bere burua gure alde eman zuen, jainkoak atseginez onartzen duen oparitzat eskainiz. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Politikako gizakiek, artista sentitzen direnek, jakintsu direla uste dutenek, gizaki handi eta ukiezinak sentitzen dira. Urrutiti begiratu behar zaie. Jesusek denentzat zerutik jaitsitako ogia naiz esan duenean, eskandalizatu egiten dira jakintsuek. Zuretzat Jesus egiazko janaria dela sentitu alduzu inoiz. Jesusek berak erakutsiko digu evangelioan zer esan nahi digun bizia dakarren egiazko ogia dela esaten digunean. Jarri gaitezen, uste osoz eta bihotza irekizutik Jesusen hitz hori entzuteko, aleluia abestuz. Denok aleluia. Aleluia. Ni naiz ogi bizia zerotik gaitxia. Ogi honetatik jaten duena betirako biziko da. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. Jesucristoren evangelioa, San Joanen liburutik. Aitza zurina. Aldi hartan, judutarrak Jesusentzat marmarrean ari ziren. Ni naiz zerutik jaitsitako ogia esan zuelako.
Honela zioten, hau ez alda Jesus Joseren semea. Ez alditugu ezagutzen guk honen aitamak. Nola dio ba orain zerutik jetxita dala. Jesusek erantzun zien, ez ari marmar zuen artean. Ez daiteke inor niregana etorri, bidali nauen aitak ez badakar. Eta nik biztuko dut ura azken egunetan. Profetan idatzirik dago, Jainkoaren ikasle izango dira guztiak. Aitari entzun eta haren irakatziak ikasten dituena niregana dator. Inork ez du ikusi aita, Jaungoikoaren gandik datorrenak baizik. Horrek bai ikusi du aita. Egiaz diotzuet, sinisten duenak badu betiko bizia. Ni naiz biziaren ogia. Zuen gurasuek basamortuan mana jantzuten eta hil egin ziren. Hau da zerutik jetxitako ogia. Gizonak horretatik jan dezan eta hil ez dadin. Ni naiz ogi bizia zerutik jetxia. Ogi honetatik jaten duena betirako biziko da. Eta nik emango dudan ogia nire haragia da munduaren bizirako. Jaunak esan ha, Fededun maiteok. Gizonaren eginaldiak bizia sortzeko. Bizia sortu nahi. Gure inguruko herriak festagiroa sortu dute, nolabait bizi dilera adierazteko edo. Eta bizi egin nahi gizonak. Eta egiazko bizia sortzen duen bizikera ezin asmatu. Ustez festa sortu nahi, istilu eta zarata eta zalaparta eta harinkeri artean, eta egiazko festarik ezin sortu. Hori da gaurko gizartearen egoera eta irudi bizia. Nik emango dudan ogia nire haragia da, mundua bizi dadin, bizi. Zenbat eratako beharrek eta goseek bizi ezina sortzen diote gizonari. Gizakiok bizi dugun errealitatea zein zen ondo zekien Jesusek. Eta bere esperientziatik ari zaigu. Ni naiz zerutik jaitxea den ogi bizia. Ogi hortatik jaten duena
betiko biziko da. Bizia ematen duen ogia bezala agertzen zaigu beraz Jesus evangelioan. Eta herriaren legelari eta erakunde erlijiosoen gizaki zirenak marmarrean hasten dira. Ez dute onartzen Jesus zerutik jaitsia denik, eta bizia ematen duen ogia izan daitekeenik. Ezagutzen dugu, bera nor den eta nondik datorren, Jose Arotzaren semea dela. Eta horra gortzen dira jakintzuen jakituria guztiak. Jesus ez da bere sorreraren eztabaidan sartzen. Bera eta bere jokabideak onartzea jainkoaren doaia dela esaten die. Federako lehendabiziko bultzada eta indarra jainko aitak ematen duen doaia dela esaten die. Eta indar horren emaitza betiko bizia dela. Bide hortan, erakutsia izatea onartu beharra dago. Jesus baita gizonaren behar eta itxaropen guztiei jainkoak ematen dien erantzuna. Jainkoak ematen digun ogia, bizigosea asetzen duen ogia. Sinistea ez da normala edo oizkoa edo gizonari berez sortzen zaion esperientzia bat. Bada sinistera iritsi nahi duenik gure gizartean. Behar bada urteak dira erlijioa eta sinismen kontuak erabat bazterrera utzi zituela. Zergatik bazterrera utzi fedea. Erlijioaren esperientzia gogorra gertatu zitzaiolako. Bizitzarako baliorik aurkitzen etziolako. Inguruko giroa gauza horiek axolarik ez eskaintzera bultzatzen zuelako. Ta orain, arrazoia garrazoi, sinismenaren esperientzia berrera eskuratu nahi duen asko gerta daiteke gure inguruan. Barroko hutsune eta sentidurik eza sendatu nahi lukeena. Sinismenaren esperientzia haundikeri eta harrigarrikeriekin uztartu du jende askotan. Baina fedearen esperientzia oso apal eta txikia eta xumea da. Ta ezin sinustu gure bizitza osoari oinarri berria eman diezaiokenik. Ez aldakigu hau Jose Arotzaren semea dela. Horra gortzen dira gure jakituriak. Fedea ez da doktrina edo pentsakera eta idea mailako pentsakera bat kristautzea. Barnetik sortzen den argiunea da fedea. Barrua aldatzen duen argialdia da. Kristau sinismena ez da beraz ahaleginaren emaitza. Doan emandako doaina da. Eta hori ulertzen ez dugun bitartean oso nekagarria gertadakiguke fede bidea eta fede bilaketa. Jesusek ematen digun ogi biziak eta bizigarriak esperientzia txiki bat sortzen dugu bihotz ondoan. Jaunaren ikasle eginak gertatzen gera pixkanaka. Jainkoaren esperientzia nabaritzen hasten gera. Ez dugu errez asmatuko nola adierazi esperientzia barruko esperientzia hori hitzaren bidez, baina
bihotz barrua zerbait berezia sentitzen hasi zaigula, eta badakigu sumatzen dugu agortuko ez den bizi iturria sortu zaigula bihotz ondoan. Halaxe da xumea eta pala fedea. Fedea ez da berez sortzen. Gutako asko sinestun familian jaioa ginen eta bataiatuak nahiko azka. Eta kristau giro batean hasi ginen. Fede giroa era hain normalean bizi izan dugu, ohituraz arnastu dugu fede giroa. Eta fedea merezi gabeko doai handi batela ez gera konturatzen. Pertsona bereziak ez dira sinesgabeak. Fededunak gerta gintezke behar bada bereziak. Ohiko alda, oraino 20 gizaldi hila zen eta gero Jainkoaren seme zelako berpiztua izan zen gizaki baten jarraitzaile gerala aitortzea. Gizakiaren asmakizunaren amets hutsa izan liteken zeruan sinestea ohiko alda. Gizarte zauritu eta jipoitu honetan Jainkoaren erreinua sortzen ari dela sinestea normala alda, ohikoa alda, erreza alda sinestea. Beren zalantzak eta sinestezinak aitortzen dituztenekin topo egiteak, gure fedea apalago eta eskertuago bizitzea lagun diezaguke. Jesusen gaurko hitzak arreta handiagoz entzun beharko genituzke. Gogo eta eginez, barrura sartuz eta isuriz Jainkoaren hitza. Eta bizi ederragoa sumatuko genuke, sakonagoa dudarik gabe. Ez ari marmarrean zuen artean, ezin da inor nigana etorri, bidalen hauen aitak erakartzen ez badu. Eta nik piztuko dut, biziaraziko dut. Bizia lortu, bizitzen jakin. Bizitzaren kalitateaz asko hitz egiten da gaur gure artean, baina bizitzen jakiteak zer adierazi nahi duen esatea ez zaigu errez gertatzen. Gure bizikera ohikoa eta txepela da askotan, baina une berezi batzuetan aldatu eta berritu egin daiteke. Gaurko Jesusen hitzak adoregabetu gaitzake, bildurtu eta etxipena sortu gure fedea aula dela ikusten dugulako. Sinismena debalde ematen zaigun doaia da. Berriro ere, erlijio mundura etorri nahi duzunean, alferrita ahaleginaren eginalez itolarrian bizitzea. Eman egiten zaio bila dabilenari. Fedea ez da ukabilak estutzearen kontua, Jainkoaren doain maitagarria eta maitetsua da fedea. Fededun, apal onartu aldezakezu Jainkoaren ordua eta ardura eta nahia zure bizikera. Erantzun zeure buruari. Orain, fedea eskatu nahi diogu Jesusi, hau da, bizia eskatu nahi diogu. Zorri jarri,
eta esan dezagun kredoan. Sinisten alduzue Jainko Aita Ahalguztiduna zerulurren egilea? Sinesten du, Sinisten alduzue haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Maria Birginegandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena? Sinesten du, Sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza? Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Senideok, Jainkoaren hitza entzun ondoren, egin dezagun otoitz gizon emakume guztientzat Jainkoaren bizi doaina eskatuz. Entzun arren jauna, Eliza osoaren alde. Betiko bizitzaren helmuga aurrean duela, etxigabe aurrera egin dezan evangelizatze lanean. eska dezaiogun jaunari, Herrietako agintarien alde. Herrien arteko harremanak pozez eta pakez girotzen eginalaz saia daitezen. eska dezaiogun jaunari, Sufritzen duten guztien alde. Beren sinismena sufrimentu artean bizi dutenen alde. Biziaren ogiak bizi indarra eman dezaien, ondokoak zerbitzatzen jarraitzeko. eska dezaiogun jaunari, Ospaketa bizi emaile honetan elkartu geranon alde. Elkarrentzat onak eta errukitsuak izan gaitezen. Elkarri barka dezaiogun eta Jainkoaren antzekoak izan gaitezen. eska dezaiogun jaunari, Eskerrak jauna eman diguzun biziaren doainagatik. Doain horrek indartu gaitzala zure erreinuaren lana burutu dezagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Hartu bihotz honez jauna zeure Elizaren doain hauek, guk eskaintzeko zeuk maitasunez emanak. Egin itzatzu zeure indarrez gure salbamenaren sakramentu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunak aldauzkago, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonain eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guzti santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Zugandik dugu bizitzea, mugitzea eta izatea, eta gorputz honetan bizi garela ere, egunero sentitzen dugu zure maitasuna, eta betiko biziaren hasiera ere badugu. Eta Jesus hilen artetik piztu zuen espiritua lehen duain dugunok badugu itxaropen, betiko salbamen izango dugula pazko misterioa. Horregatik guk ere, aingero guztiekin batean, goresten zaitugu, pozez abesten dizugula. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, segururak beterik dauzka zure dizia. Osana zeruko Santua zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Zu berriz etorri arte.
Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza egiten dugun gizon emakume guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Birjina doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zerueda azalena, santu izan berri zure izena, etor berri zure erreguma, egin berri zure naia, zelban bezala urrean, eman guzuka, egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrunei, barkatzen diegun ezkero. Neskaitzazu ziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzen. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zoni horrenen itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira, zeure elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. emaio gure elkarri bakea. Jaungoikoaren
bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Errokila Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Errokila Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. emaiguzu bakea. Ona hemen, Jangoikoaren bildotza. Ona munduko pekatuak kentzen duena. Zerutik datorren ogi bizia. Zorionekoak gu jaunaren maiontara deituak. Jesus maitea zen azken abarian, bera eman nahirik ardo eta ogian, kanta dezagun denok. Jesus maitea zen azken abarian, bera eman nahirik ardo eta ogian, guretzat zelari hiltzeko aurrean, maitasunak zeukan bihotza betean. Gurtu zagun beti Jesus jainko jauna, sakramentu hontan gurekin datorra. Apostolueri inez esan die, nik gaur saldua nahi, biharriko naute. Aitaren ganako denbora zait bete. Una orain zenbat zaituztedan beti Jesus jainko jauna, sakramentu hontan gurekin dagoela. Egin dezagun otoitz. Hartu dugun sakramentu honek salba gaitzala jauna, eta sendotu zure egiaren argitan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Giza bizitzarako ez dago aurretik eginiko biderik. Bakoitzak egin behar du bidea, ahal eginez. Baina zerutik jaitsitako janaria egokirik gabe ezin egin biderik. Eukaristia da zerutik jaitsitako ogia. Aitak ematen digun ogi bizi emailea.
Jesus da egiazko janaria, bizi sortzailea. Agur eta izan usteon eutsi itxaropenari eta nahi duzuen arte. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. bedeika zaitzatela jainkoa alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak.